Txartin bazterberokuenaz, Mazpelako lenistarra. Mila 1987 urtien bizigare. Udia da, bero eta sargori. Tokaujat beste lenistar danoi moruen Gipuzkoako hermandadiaz bat eiteko udaletxien juntau eta dokumentua burugainien jarrikia zineikia. Pozik nau. Gipuzkoarra gare, baina ahaztu barik, lelengoko gauzia, jatorriz, bihotzez, eta barru-barrutik lenistarrak garela. Asuntu honeik aspalditik datoz. Gomutan daukat nire aitejeunak zelan konteta usten, bera aitejeunai entzunda, eta honek aurrekuei, eta hola atzera botata, sasue baten oinatiko kondiek baukela zerrezan hemengo parajietan. Inguruak haunditsu hauak zien, baina euren kalterako mondrau eta gatzaga banandu zien. Eta hor gelditu gitzen, Eskoitza, Atxabalta, Marin, Mazpela, Zaimutz, Bolibar, Mendiola, Arkarazo, Arientza Salgo, Korueta, Azatza, Larriño, Galartza, Gehiau, Apotza, Izurieta eta Bedoña. Aioiene gorpuztu daiteke, Jesukristo gorputza lortu gura neuke.